Somatzen ja. Polita musika, pizza polita, kuartetoa, laukote honek. Entzuten da, ez? Gero eta nota altuagoak, horrek izan du, bueno, ja ez da sorpresa bat, lurra berotzen ari da. Baina, orain, horko lau eremutako batazbesteko temperaturak ikusita eta bakoitzan nola jotzen nahi izan, gero eta altuago nota, nor uste ez zuen, musiko hauetatik nortzuk ari ziren bestea baino nota altuagoa jotzen denbora junala. Violina. Violina, viola, violoncella, violina, esaiz. Bai, eta violina ze instrumento horrek ze ordezkatzen du, ze eremu oro, ze lurraren zen artikoa. Bueno, nabezu entzun dezakezue berriz, edo etxean nabezu. Baina honek berriro entzungo bagenu, hor konturatuko ginen, violina jotzen nahi dan mutil hori, haizan bere behatza jartzen nota agudoenetan, eta besteak bai agudoagoak edo altuagoak, baina ez hain beste. Horrez esan nahi du, lau leku bakarrik hartuta, lau franja edo, lau horrela eremu hartuta lurplanetan, badauzkagula santzuak, badaukagula evidentzia, ulertzeko lurra ez dela ari berotzen modu berdinean leku guzti horietan. Artikoan alik eta gorago dauden lekuak, latitude altuagoko lekuak askoz ere gehiago berotzen ari direla erlatiboki besteak baino. Hori interesgarria da jakitea. Ez du esan nahi beste lekuetan berotzen ari ez direnik, baina azelerazio prozesuak ezberdinak direla. Eta hori importantea da, gauza askorengatik. Artikoaren inguruan badaukagu Groenlandia adibidez, ez? Groenlandia, bakarrik 50.000 pertsona bizi direla, eta da, munduko bigarren uharterik handiena. Hor bizitza oso zaila da, temperatura horiekin. Hor, ari da, izotza galtzen. Pilo bat. Artikoa eta ozeano artikoak daukan izotza ere urte-zurtze galtzen ari da, eta danik uda batzuetan izotz guztia galtzen da. Gero errekuperatu egiten da pixka bat. Baina urte-zurte gero eta izotz gutxiago gertatzen ari da. Eta lur gainean dauden izotz plakak urtzerakoan fenomeno interesgarri bat gertatzen da. Eta zarozarrontzat importantea da hori jakitea. Zer gertatzen da? Itxasoara dijoa, izotz urtu hori dena nora doa, itxasora, eta itxasoa guztiona da. Itxasoaren maila igotzen baldin bada, eta leku batzuetan gero gehiago igotzen da, beste leku batzuetan gutxiago, baina bataz beste, gero demora baldin bako, erakutsiko dizuet, Euskal Herriko kostaldean nola ari den mundu mailan eta Euskal Herriko kostaldean ze azelerazio puntuarekin ari den itsas maila igotzen. Eta zuek zaroztarrak izan da, konturatuko zarete ez, imaginatu, hemen denboraleak gaudenean eta bar, bueno, aguantatzen dugu, txikiportuko aguantatzen du aldun bezala eta gelditzen gara ondartzari gabe, baina imaginatu, eta hau da, proiektatzen da, mendiaren bukaerako, hemen gutxi gara 70 zentimetroko igoera egongo dela itxaso mailan, gure itxasoan, Euskal Herrian. Ez detzaren Bangladesen edo hemen. Horrelako beste maila bat. Pare bat eskaloi bat gehiago horri batzen baldin badiogu, denboraleak eta enbatak eta egongo diren ugoldeak eta fenomenoiek gero eta maizagoak eta portitzagoak izango direla. Eta ez mendearen bukaeran. Hau da, azeleratzen ari da, uste, hamarkada bakoitzean, bai, gutxi gora bera, Euskal Herriko kostaldean, 3-4 zentimetro igotzen dela. Eta segurazki, modu esponentzialan igoko da. Gauzak ez baldin badira aldatzen. Eta esaten ari diate, baina nahiko nuke,
pixka gehiago jarraitu, bale? Ez baldin mazaizu importa. Bueno, musikarekin eta kopla horrekin, gehituko gara, etxera joeten garenean, mundua ez da ari berotzen modu berdinean, leku ezberdinetan, azelerazo puntu handiago daude, eta. Bueno, orain, musikarekin baino, begiekin, zuei erakustea. Eta hau da, NASA urtero ateratzen duen mapa oso polit bat, berriro, gutxi gora 1880 urtetik aurrera. Ia beti hasten gara neurtzen garai berdinetik, industria gautza hasi zenetik, edo ja martxan hasten zenean. Hau da, 1950-tik 80-ra batazbesteko hartuta, munduko leku ezberdinetan bat, leku bakoitzan badaki uste temperatura batazbestekoa zegoen 3 hamarkada eta horietan, eta orain konporatzen ari gara urtez urte puntu horrekiko, 30 urte horietan gertatzen zen batazbesteko temperaturarekiko. Hau da, zenbat eta leku gorriagoak, laranja gorriagoak, esan nahi du, hamarka horiekiko konparatzen baldin bagara, gradu bat eta 2ko diferentzia bat dagoela. Hau da, berriro esango bat. Horren ikusiko ez urtez urte, nola planetari den berotzen, eta leku ezberdinetan kolore ezberdinak egongo dira. Urdinetik, eta urdina esan nahi du ez dela berotzen ari, leku hori mantentzela nahiko egonkor, baina ez preindustria garaitik konparatuta baizik, eta horrein dela esain beste. 1980 urtearen tarte horretan egiten zuen temperaturarekin konparatuta. Eta ikusiko ez zuen berriro, nola agertuko zaizkizue urteak, eta nola leku ezberdinetan, kolore horiek aldatzen hasten diren. Eta gero, ikusiko ez zuen aurpegia bideoa bukatzen denean. Beti aurpegiak izaten dira, argazki bat ateratzeko. Honek ez daka musikarik, bakarrik ikusteko oso azkar pasatzen da, urteak ze azkar pasatzen nahi dian. Eta lehen musikarekin ikasi duguna, ulertu duguna, zenbait latitudea altuagoetan temperatura gehiago handitzen dela, ere hori jakinda, hobeto interpretatu ahal izango dugu. Wow. Piskat, ematen du, irutena gorria ematen du, labean sartzen ari garela, Merezi du hau ondo ulertzea, Leku ezberdinetan berotzen ari dela modu ezberdinean, baina ikusi koloreak nola hasten diren aldatzen oso azkar azkeneko hamarkadetan. Azkeneko pare bat hamarkadetan, laranja eta gorria edatzen da, hori da bilakara esponentzial bat, edo biderkatzai bat, ez da lineala, goratzen zea, hemen, egongo banitz, 1980 urtean hemen, esango non, 2023 urtean nola egongo da mundua? Horrela ikusiko nuke ez, horrela berotuko da, ez? Junda horrela, eta bukaeran, zein du? Horrela bilatu beharko nuke. Eta hori importante da ulertzea, bai? Nola bilakaerak eta tendentziak eta ez dira beti linealak eta ezin ditugu proiektatu hain modu simplean, bai? Ere zergatik esaten eta hau? Zientzialari hoi, eta ni ez naiz atmosferaren zientzialari bat, nik klimaldaketaren inguruan zientzia egiten dut, baina beste gauza ez nago zeura begiratzen, nik normalen ekonomiari begiratzen dio, gizarteari eta luze bati, baina lurrean dauden gauze. Baina atmosferan horre edo klimatologoak asko harritu ziren, bazekitelako, azelerazio puntu bat bazegoela klima aldaketarekin, temperaturaren aldaketarekin, baina zuten uste enbesteko izango zen. Harrituta daude. Adibidez, norbaitek lehen esan du, itsasoaren temperaturaren gorakadarekin. Harrituta daude. Nola gauzak erien aldatzen bera ikuste zutena, baino askoz azkarrago. Importante, ulertzea, berriro, kontuz tendentziekin. Etorkizunan hau gertatuko da.
etorkizunean hau gertatuko da, gauzak aldatzen ez baditugu. Eta zientzilariak benetan harrituta daude ze askartasunakin gauzak ari diren aldatzen, klima aldaketaren gaiarekin. Baina, bueno, zuek horren ikusi ezue, zaiazte zientzilarek izan behar, hau dira datuak, medikoa datoz, hau da radiografia, pum, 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 ostras, mediko, hau gertatzen nahi zait, benetan, bai, hau gertatzen nahi zaizu, vale? Hori da. Bueno, bukatuko dut, jo, eske karri ditu da, lau hor bizitzaide, baina nahi bukatu gauza batekin. Lehen esan nik begiratzen duela ekonomiari, gizarte arazoei, politikei, eta nahi orain irakutsiko dizudan grafiko asko gustatzen zait. Oso didaktikoa dela iruditzen zait. Goazen, 60. hamarkada, Beatlesen hamarkada berriz dira, bai? Horatu non zeundeten, bai? Eta hemen ikusten duzue, orain arte, garai horretatik, 60. hamarkadatik orain arte, erregai fosilen erabileraren radiografia bat. Eta hemen, banatuta dago, bueno, interesgarria delako, ikusteko ikatza da, mundu mailakoa, ez da Euskal Herrikoa, mundu mailakoa. Eta, bueno, nahi baden bezue jakin, ez dut interesgarria dela, hor, eje vertikal horretan, gigatonak, CO2 gigatonak agertzen dira. Zer da gigatoi bat? Ez dut zerratik jakin, ematen dut trivial jokoan dela. Zer da gigaton bat? Bueno, bada, pisua neurtzeko gauza oso pisutsuak direnean horrelako unitate bat erabiltzen du. 1000 milioi tona. Osa, gigatona bat da 1000 milioi tona. Hori, zerbait gutxienez, igual hori ja txajoten zait eta zerbait ikasiet. Gigatoi bat da 1000 milioi tona. Orduan, urtero, orain baldin magoaz 2008 pikora, 2022, 2023, hori ikusten dugu, erregai fosilaen erabileraren gatik bakarrik, horregatik bakarrik, ze badaude beste CO2 iturri batzuk, erretzen dugunean landareria edo baso bat, hor CO2 sortzen da, ez gaude erregai fosilak erabiltzen, ez gaude zenbat ikatz, gas, petrolio erabiltzen ari garen, baina lurraren ustiakuntza txar bat, edo nekazaritzan gatik, eta abarruze bat, lurraren erabilera oker batek ere sortze ditu CO2. Eta batez ere, lurraren erabilerak suposatzen du CO2 guztien uneko 10-15. Bale? Osea, hauei, gehitu beharko genioke uneko 10-15 dela munduan zehar gaizki erabilitako lurraren erabilera. Baina guazen berrio bakarrik erregai fosilen asuntora. Hori da pastelaren parte handiena. Uneko 85an CO2-aren uneko 85ak sortzen du gure industria, kontsumoak, mugikortasunak, elektrizitatea sortzeko moduak eta. Baina jatu zea puntu hona. Bai, gero elektrizitatea. Arbola gerra eta gero plaka solarra jarri. Hori da, honekin bukatuko dut eta hasiko gara, nahi bezue, galdera eztabaidakin. Ze, egin daude 1000 galdera, eta 1000 eztabaida oso konplexuak. Baina guazen, gogoratu, 1960 hamarkadara. Gogoratu nontzen duten. Ikatza mundu mailan, gutxi gora, 10 gigatoi CO2 emititzen zen mundu mailan erregai fosilen erabilaren gatik. Mundu guztian, mundu guztian batera zenbatuta. Eta hor gutxi gora, erdia munduak emititzen zuen 5 gigatoi gutxi gora grisa, ikatzaren gatik. Gero uneko 50 bat edo petrolioaren gatik, gasa pixka bat, gero porlanare jartze dute askotan, horrek porlana sortzeko prozesu kimikoek badokate berezitasun bat, eta batzutan ere kuantifikatu egiten da, ez da erregai fosil bat, baina kuantifikatu egiten da, gure mundua gero eta porlan gehiago erabiltzen dugu, orduan interesgarria da, eta lurraren artifizializazioa dela eta, baina porlana. Eta gero, beste batzuk. Beste gai batzuk. Baina guazen batez ere, hori, ikatza, olioa eta gaza. Fijatzen, lehenengo hiru hauek, bai? Grisa, gorria eta urdina. Eta hori ikuste duzuen, nola, urtez urte, gero eta ikatz gehiago horretzen ari gara munduan, gero eta petroleo gehiago eta gero eta gas gehiago. Hori gutxi gara genekien. Zergatik, industriak eskatzen duelako, mugikortasunak eskatzen duelako,
hazkuntza ekonomikoak eskatzen duelako. Ez dago hazkuntza ekonomikorik gaur egun gure sistema kapitalista honetan ez dagoena lotuta erregai fosilen erretzearekin. Ezin dira desakoplatu biak, oraingoz, behintzat. Ez dugu asmatu oraindik eskala globaleko teknologia miraririk. Hor dazkagu berriztagarriak, elektrizitatea bakarrik sortzeko, elektrizitatea. Baina hau ez da bakarrik elektrizitatearekin erlazionatutako radiografia bat, hau da, erabiltzen dugun energia guztia, ekonomiarako, gizartea mugitzeko, eta eta ondasunak leku batetik bestera mugitzeko, egazkinez, itxasuntziz, eta dena. Bueno, hori ikusten dugu, nola dena, gora. Hori lehen, badakigu ez, hori ikasi dugu. Ni ekonomilaria naiz. Bueno, ekonomilaria izan nintzen, horren ez dakit zer nezen, ze normalen lan egiten dugu, hainbat disiplina zeharkatze ditu, baina hau, ekonomia zitzen guzu, eta nik uste ekonomia oso interesgarria dela. Bere, ulertzea segertatu izan den, aro, edo garai ezberdinetan. Azkeneko, 60 urteetan, edo, segertatu den. Bueno, balen esan dugu ez, 1960 urtetik aurrera azten da industrializazio prozesu handi bat. Eta ekonomian horre izaten zio ere, garai hori keynesianismo bat. Hau da, politika publikoak sortzen ziren, nun lanpostuak sortzeko, eta industria sortzeko, hor sektore publikoak asko laguntzen zuen. Hor, zeuden incentibo pilo bat publikoak ekonomian suspertzeko. Ez zitzaion uste merkatuari. Egin zezala nahi zuena merkatuak. Konpondu, merkatuak esango du ze bertatuko den, ze produzikutuko den, ze ekoiztuko den, ez. Garai horretan, gobernuek eskua sartzen zuten izugarri pilo ekonomian. Eta horregatik, sortzen da industrializazio prozesu handi bat, ongizate estatua edo sistema, Europan, hezkuntza, osasuna, hazkuntza ekonomikoak ahalbideratzen zuen birbanaketa bat, gizartean, zerbitzu publikoak eskainiz. Eta hori izan zen, gutxi gara, Bigarren Gerra Mundiala eta gero, Keynes izan zen ekonomiari oso famatua, ingelesa, eta berak pentsatu zuen nola suspertu altzen ekonomia bat eta nola garatu altzen herrialde bat gobernuaren eskusartzearekin ekonomian. Eta horri deitzen diogu keynesianismoa. Eta hori ikusten dugu, keynesianismoak sortu zuen hazkuntza ekonomiko izugarri bat, pare bat hamarkadetan zehar, baina horrekin lotuta, CO2aren emisio pilo bat. Industrializazioa hor hasi zelako, ez? 1980 hamarkadatik gutxi horra jartzen ari nahi zen, Aurrera, nor zegoen Inglaterra lehendakari bezala? Thatcher, Margaret, Matty, deitzen zioten Inglaterra. Eta estatu batuetan? Reagan. Ronald Reagan, Hollywoodeko aktore izan dakoa, eta biak oso neoliberalak. Zer esan nahi dugu, ekonomiaren liberalismoa, aurreko mendeko filosofo ekonomilariek, Adam Smith eta merkatuaren papera goraipatzen zuten, hauek ideiak horiek hartzituzte eta eramate dute estremora. Desregulatu egiten dute ekonomia sektore gehienak. Inglaterran gogoratuko zarete, mehatzarien borrokak, privatizatzen hasten dira sektore publiko pilo bat, 80garren hamarkadan eta Euskal Herrian ere bai. Hau ezan bakarrik Inglaterran eta hasten da Europan neoliberalismoaren olatu handi bat. Eta horrek ekarri zuen hazkuntza ekonomiko oso handi bat mundu guztian. Lehen sortu zen, 60garren hamarkadan sortu zen Europan, estatu batuetan ez, baina Europan bai, ongizate sistema, osasuna eta hezkuntza eta hazkuntzaren mozkinak edo irabaziak banatzeko modu bat, neoliberalismoak ez zuen hori egin, banatu? Ez. Hau, merkatuak esango du, nork eramango dituen mozkinak eta nork ez.
Hori da neoliberalismoa. Hazkuntza ekonomiko oso handia, baina banaketa merkatuak esarriko du, ez politikoak. Eta hori ikusten du hazkuntza ekonomiko bat, eta baita ere CO2 emisioen gorakada sostenido bat edo mantendua. Zer gertatzen da ja 2000 urtetik aurrera? 21. mendera sartzen gara. Euroa, ez dakit zer, azten dira gauzatio bat aldatzen ekonomian ere bai, ez bakarrik Europa, munduan. Zer fenomeno ematen da? Gutxi gara 2000 urtean, eta dauka izen bat, eta denok dakizue. Baina, norbaitek esateko adore daukan. Globalizazioa. Zer neoliberalismo hori, 80. hamarkadan hasi zena, zan herrialde bakoitzean berea. Desregulatzen ziren sektoreak, sektore publikoak batez ere, baina bakoitza bere herrialdean, bere mugen artean. Baina gero ze gertatzen da, hasten dira integratzen ekonomiak Europan, pilo bat, baina gero nazioarteko merkataritzarekin mundu guztia hasten da ekonomikoki globalizatzen. Liberalizazioarekin eta Txina barne. Denak, modu batera o bestera, denak nahi dute gero eta elkartruke, ondasunen elkartruke gero eta estuagoa, gero eta batzuk gehiago, ez batzuk baino, beti hor talka batzuk, baino... Hoize izan da, onerako ala txarrerako. Bueno, hemen... Nik uste dut txarrerako izan. Txopikat, horrela jongo gara. Zer gertatzen da globalizazioan? Joera, izugarrizko gorakada ematen da CO2 emisioetan. Zergatik, hazkuntza ekonomikoa izan zalako izugarri azkarra. Gero, nola banatu ziren irabaziak hori da beste asunto bat. Nork irabazi zuen, nor galdu zuen, baina modu agregatuan munduan hazkuntza ekonomikoa juntzan gora. Modu oso azeleratuan. Eta ematen zuen hau zala Estatu Espainolean, Euskal Herrian, hau zan parti, hau zan jai bat, zeon dirua leku guztitan. Enpresa berriak, negozio berriak, horazten dira futbol jokalariak irabazten, inoiz baino gehiago. Hau aizan izugarrizko burbuia ekonomiko batean bizi ginen, globalizazio garaian. Batez ere gure herrialde honetan, Europan, Euskal Herrian, Estatu Espainolean, Europan, Estatu Batuetan, Japonen eta ere bai. Ez nahiz ari Afrikaz eta beste lurralde batzuetaz. Eta gero, eta hor, ahaztu zait esatea, hemen, lehenengo 20 urte hauetan, zintzilariak hasi ziren esaten, kontuz hazkuntza ekonomikoarekin, ze baliabideak urriak dira munduan, eta hazkuntza badauzka bere mugak. Eta horri ditzen zaio, hazkuntzaren mugaren garaia. Zintzilariak hasi ziren ja esaten, kontuz, hau ezin da betirako izan, hazkuntza ekonomikoak ez daka inungo zentzurik modu jarraitu edo jasangarrian izateko aukera. Ez dago aukerarik, mundua, baliabideak urriak direlako. Momenturen batetan, hazkuntza hori hor kolapsatu ingo du. Planeta finitua delako, dauzkagun baliabideak hazkuntza hori mantentzeko ez direlako infinitoak. Hori gertatzen da, garai honetan. Gero, garapen jasangarriaren ideia sortzen da. El desarrollo sostenible. Eta hori sortzen da, 80. hamarkadaren hasieran gutxo erabera. Hori ikusten zelako neoliberalizazio prozesuak izugarrizko eragin txarrak zeuzkala ekosistemen gain, naturaren gain. Eta orduan, zientzileria asko ari zinez nola elkartu dezakegu hazkuntza ekonomikoa, eta garapena deitzen zioten horri, baina nik garapena eta hazkuntza ekonomikoa bi gauza ezberdin bezala ulertzen ditut, baina nola uztartua hazkuntza ekonomikoa eta naturaren babesa, ingurumenaren babesa. Eta hortik, eztabaida horietatik, egon zen Rioren gailurra 1982an, gailur oso importante batzu, politikoak, eta hor, hasten da, garapen jasangarriaren kontzeptua sortzen da, eta hasten da martxan jartzen. Eta, azken, garai honetan, globalizazioan, ekonomia berdeaz, hasten gara hitz egiten. Eta dira, hiru kontzeptu historiko, hazkuntzaren mugak, garapen jasangarria, ekonomia berdea. Horren ekonomia berdea hitz egiten du, ez daki, nik uste jendeak ez dakila oso ondo zer esan nahi duen, baina, ekonomia berdetu, hori polita da, ez?
Bueno, garai honetan hasten da, globalizazio garaian. Ere, ikusten delako, hazkuntza ekonomiko horri lotutako eragin oso negatiboa zudela ingurumenaren gain. Eta klima aldaketa da horietako bat. Bionizasunaren galera da beste bat. Eta beste hainbat desertifikazioa daude ingurumen krisi pilo bat, denak hazkuntza ekonomikoarekin edo ezagutu dugun hazkuntza sistemarekin lotuta. Eta 2010 urtetik aurrera, zer? Ez dakitu oraindik garai honi nola dituko diogun. Hau, 2010 urtetara horrelako beste hitzaldi bat norbaitek ematen duen jarriko dio izen bat, segurazki. Bueno, hau da, repaso historiko txiki bat, bale? Konturatzeko fase ezberdinak egon direla gure munduko ekonomian, guztietan CO2 gora jundela, batez ere globalizazioan izugarrizko gorakada bat egon zela, konparatzen badugu, bai? Pixka gehiago nahi behizue, pixka findu analizia, ikusi nola erregai fosil ezberdinak adiren batzuk gehiago erabiltzen beste batzu baino, gaza gero eta gehiago erabiltzen hasi da, azkeneko 40 urtetan gutxi gara bera, baina ikatza oraindik pilo bat, Europan oso gutxi, adibidez Espainian ikusten ja, Estatu Espainolean ez dela erabiltzen ikatzik, baina orain berriro Ukrainiako gerragatik eta berriro Alemanian hasi dira pilo bat erabiltzen, eta ikatza esaten dute, esaten dala klima aldaketaren edo CO2 isuriekin erlazionatuta daukagun erregai fosilik okerrena, zikinena, bai? Eta okalako CO2 konzentrazio pilo bat, eta hori erretzerapon, CO2 pilo bat, joten da ez? Eta gaza gutxien. Ez du esan nahi ez daukanik, eta asko ez daukanik, badauka pilo bat. Baina besteekin konparatuz, ikatza okerra bada, gero dator petrolea eta gero gaza dator. Orain Europak esaten du gaza berdea dela. Bueno, eta nuklearra ere, baina nuklearra zelte Frantzia dagoelako hor, Frantzia da Europan jauntxo bat, eta berak esaten baldin badu nuklearra berdea dela, nuklearra berdea izango da. Eta Alemaniak esaten baldin badu, eske guk rur eremuan daukagu ikatz pilo bat, eta badakigu erabiliko degula, orduan berdea da. Hori da politika, hori da politikaren mundua. Ez dira berdeak, hori da beste arazoa, beste politika arazoa. Bueno, hau da repaso historiko bat, baina hemen badago zerbait oso interesgarria ere bai. Eta honekin bukatu nahiko nuke, eta ja jongo gara eztabaidara, bale? Fijatu, momentu historiko jakin batzuetan, fijatu gaitezen. Momentu hietan. Dira urte oso jakin batzuk. Guazen lehenengoarekin hastea. 1980 hamarkadan bitartean bi jarri ditut. Bat, 1993an, oso importantea, ni jai nintzerako. Baina hortaz aparte, badago zerbait oso importantea gertatu zen, garai urte horretan. Nork esan aldigu zer gertatu zen 1993an urtean, munduaren ekonomian. Lehenengo olio krisia deitzen dena. Hau da, olio ekoizle, hori interesgarria da, olio, oil da ingelesez nik olio esaten da, baina petrolea. Petroleo ekoizleen klubak, OPEC deitzen dena, Arabiako herrialde pilo bat, eta Mexiko eta beste batzuk, elkartu ziren, eta esan zuten, guazen hau gu oligopolio bat gara, gu klub honetan, gu adosten baldin badugu zen izango da munduan ordaindu beharko digun prezioa barril bakoitzeko, gu geha jaun eta jabe, munduko ekonomiaren jaun eta jabe. Hau da, mundua baituta zeukaten, modu batera esan da. Estatu batuak saiatzen nahi izan, liberalizazio prozesu horretan, OPEC hori, klub hori apurtzen, eta saiatu izan da urte pilo batan. Venezuela, por cierto, ere bat zegoen OPEC-en. Eta hor, Israel eta Egipto, eta hor, ja, lehenengo guda potentea gertatu zen ere, lehenengoa ez, baina gertatu zen hor konflikto, Israelen konflikto ingurune horretan, konflikto handi bat, eta horrek ere eragin zuen orduan OPEC-ek esatea, txek, grifoa itxiko den. Horren ez dugu hainbeste petroleo salduko, orduan petroleoen prezioa gora jungo da. Claro, mundua ja bazegoen garai horretarako, 60. hamarkatik hasita,
behira zenbat petrolio erabiltzen zen, gorri guzti hau, ikatza bezain beste. Herrialdeek behar zuten petroleoa, beraien hazkuntza ekonomikoa mantentzeko, eta errepente, petrolaren prezioa egun batik bestera pilo bat igo zen, claro, industriak ezin zituzten aldatu erregai fosilak beste batengatik. Ja, industria egitura, herrialde bakoitza bazeukan, ez? Orduan, hori egokitzea oso zaila izan zen. Horrek esan zu, krisi industriala, krisi ekonomikoa, langabezia, oso krisi potente izan zen mundu mailan. Behira, ze gertatu zen. Koska bat. CO2a gora zijoan, eta 73. urtetik aurrera, urte bat bi, bera. Zergatik, munduaren metabolismo ekonomikoak ez zuelako erabiltzen horren besteko erregai fosilik, ez zuen hainbeste petrolio erabiltzen oso garezia zelako. Eta horrek zuzenean dauka eragin bat, CO2 emisioetan. Puk, jetxizan. Interesante, ez? Kurioso. 1978an, zer gertatu zen? Izan genuen petrolean krisi bat, eta 1978an, petrolean bigarren krisia. Como no hay uno sin dos, no la hori. Lehenengoa, baldin bat zegoen, izan nahi du bigarren bat etorriko dela. Bertzela esan bizango lehenengoa, esan zen petrolean krisia. Ez lehenengoa izan zen. Orain bigarren, berdina. Antzeko historio bat. Ez nahiz errepikatuko, ez luzerengo. Baina ikusi, berriro, koska, bera. Erregai fosil guztien erabilera murriztu zen, hemen ikusten dugu, erregai fosilen erabilearen ondorioa, CO2aren isuria, baina horrek esan, atzeti datorrena da, erregai fosila, batez ere petroleoa, erobitzala. Petrolean erabilera erobitzala. Neoliberalismo garaira goaz, Mrs. Thatcher eta Mr. Reaganen garaira. 1982 jarri ditu horre, zer gertatu zen, Bartzelonako Olimpiakak, baina ez den horre. Hori, Katalunian ebatzen izango zuen eragina, baina mundu mailan ez. Hor, Irakeko horra, 81an izan zen ez, lehenengo golko gerra. Horatzen dut, nistinduan nengoen hor manifetan. Baina ez, horrek eragina izan zuen, horrelako gerra bat dagoenean, ekonomia, munduko ekonomiak dauka hor dardar egiten du, baina gauza bat, 82an gertatu zen, beste krisi ekonomiko bat, finantzieroa, Mexikon sortu zen. Devaluatu zen Mexiko pesoa, eta Mexiko zeuzkan zor pilo bat, ez zituen ordaindu. Esan zuen, ez ditut ordainduko. Fondo Monetario Internacional? Kete den, ez ditut ordainduko nire zorrak. Eta, klaro, ez da Fondo Monetario ez dizkiola ordaintzen bere zorra, baizik eta Fondo Monetarioak dauzka lotuta beste herrialde pilo bat, horrek esan du, herrialde pilo batek ez dutela jaso Mexikok sortzen, Mexikoren zorroiek, ez? Eta horrek mundu finantzieroan, burbuja finanziero horietan, izugarrizko kataklizmo bat sortu zen. Eta egun batzuetan, hilabete batzuetan, beste krisi ekonomiko bat edatu zen mundu guztira. Hoia zen petroleo, ondasun baliabide material baten gatik sortutako krisi bat, baizik eta burbuja finantzieretan sortu zen krisi bat. Eta hori ikusten dugu, txak! Berriro, ekonomiak estul egin zuen eta CO2 isuri gutxiago sortu zituen urte horretan, urren urtean. Goaz globalizazio duntz, hemen beste koska bat ikusten dugu. Zer gertatu zen 2008an? Goratuko dugu ondo, ez? Beste krisi finantziero izugarri bat. Beste bat. La subprimes, no seke, hor, burbuia pilo bat, estanda egin zuten, eta mundu guztiak estul egin zuen. Krisi industriala, langabezia, eta beste bat, eta horrek egiten du, berriro, ekonomiaren metabolismoa geldotzen da. Ez du esan nahi gelditzen denik, ez geldotzen da, pixka bera juten da. Baina hori ikusten dugu, oso argi ikusten da hor. Eta 2019an, lehenia, zen dugu, beste krisi bat, globala,
krisi globala, herrialde guztia eragin izan dion. Beste guztiago bezala, hemen jarri ditudan guztiak globalak dira. Hemen somatu genuen, Mozambiken, Taiwanen, Manhattanen eta Guatemalan, leku guztietan. Eta, izugarrizko goza ikusten dugu bai, oso argia. Bueno, hori interesgarria da, ekonomiaren metabolismoak depende, dagoela oso lotuta erregai fosilien erabilerarekin, ez dago ekonomia metabolismorik gaur egun sistema kapitalista honek ezin du biziran erregai fosilak erregabe, ezin da. Hau da, heroinomano bat, gure sistema kapitalistak dauka hemen jeringa bat, petrolioz eta ikatzez beteta, eta dago horrela denbora guztian. Eta bukatzen zaioen beste bat behar du. Hori da daukaguna. Eta hor koskak ikusten du, krisiak gertatzen denean, hori da, diagnostiko bat, nahiko, simplea, baina ikusten da, gure begiekin ikusten du, hori da evidentzia, datuak dira. Gure interratu dezakegu, eran pixkat ezberdinagoan, baina historia gutxi grabera hori da. Baina hori ez da, esan nahi nizuena. Badago beste gauza bat. Azkena, zenbat denbora behar izan da krisi bakoitzean normalidadera bueltatzeko. Hau da, betiko tendentzera bueltatzeko. 10. 2 urte. Bi. Eta hauek izan dira, azkeneko 60 urtetan izan ditugun krisi global potenteenak. Globalak, ez dira herri batetan edo, estatu batetan edo, gerra batengatik edo, ez globalak. Ikutu du, krisi guzti hauek ikutu dute gure ekonomia, herrialde guztietako, ekonomia guztietako esparru guztiak. Eta zenbat denbora behar izan du sistema kapitalista honek berriro bueltatzeko betiko joerara. Urte bat, 2 urte asko jota. Honek zezen nahi du. Sistema kapitalista oso resilientea dela. Badaukala berezko joera bat errekuperatzeko oso azkar. Deitzen dio sistema kapitalista. Ez da sistema kapitalista, gure pertzepzioa, gure nahiak, gure ametsak, gure bizimodua, nola antolatu nahi garen. Ez da, sistema kapitalista, ez, gu gea. Eta gu gaude txertatuta sistema horretan, eta oso ondo txertatuta gainera. Kritika garria dira gauza asko, baina gu horretan bizi gara, parte hartzen dugu, ez dut esanten bultzatzen dugunik edo ez, baina gu gara sistemaren pieza bat. Eta gogoratu, orain dela 3 urte, 2020an, 2021 batean, pandemiatik ateratzen ari ginela, edo nahi genuela atera, jende guztiak esaten zuen, noiz bueltatuko gea normalidadera, zenbat denbora falta da normalidadera bueltatzeko. Uste denok esaten genuela hori, edo espresatzen genuen du gure buruan zegoen, baina noiz bueltatuko gea berriro bizitzea beti bezala. Eta batzuk esaten genuen, edo asko ere esaten genuen, nola beti bezala bizitzera? Berriro hau izatera? Hori da alda normalidadea. Ez, hori da anormalidade bat. Anormalidade bat ez zentzu berezi batekin. Hau ez ditzatekela normala izan behar. Gure sistema honek, sistema hau, edo sortu dugun sistema, eta gauden sistema, bultzatzen ari garen sistema, gurpilzor horretan gaudena, hazkuntza ekonomikoa, kontsumoa, industria, mugikortasuna, gero eta gehiago, eta hazkuntza hori izan edu, gero eta gehiago, ez beti bezala, gero eta gehiago, hori da hazkuntza, bai? Hazkuntza material eta energetikoa da, gero eta gehiago behar dugula, gero eta energia eta material gehiago behar dugu sistema mantentzeko, ez betiko maila, gero eta gehiago behar dugu. Eta hori da, hori zan, benetan nahi genuena, normalidade hori, horretara nahi genuen bueltatu, horrelako dinamikara bueltatu nahi genuen, nik uste dut baietz. Eta hori hemen ari nahi ja, sasatzen, nik uste dut baietz, jende gehienak ez dut esaten hemen zaudetenak, ona segurazki etorri zaretenak, pixka bereziak zeatez, klima aldaketaz hitzaldi bat entzutera zatoztenak, bueno, igual beste ez zoazte atotxara, atotxa ez, no da? Anoetara, edo somamesera, edo, etorri zate ona. Igual zerbait dakazu buruan, pixkatez, gizartearen beste parte handi batekin, zerbait ezberdina, sentsibilitate bat edo, ez? Horregatik etorri zate, zuen demora honen eskaini dezua. Baina gizartearen gehiengoak,
nahi zuena zen honea bueltatzea, betiko proiektzio horretara. Hazkuntza ekonomikoa, kotxe handiago bat izan, etxe berri bat erosi, oporretan Republika Dominikanara jutea, astero parranda egitea, astero txuletoiak erostea, astero, egunero. Bai? Baina bueltatu zaitezte 1980ra, bitresak, eta horrela hasi gara. Eta zuek goratzen duzue, bizitza ezan horrela. Bizitza ezan horrela, hori izan normala. Orain daukagun kontsumo maila, mugikortasun azereratua, bizitzeko astirik ez daukagu, lagunekin ere egoteko. Pero jubilatuak zaudetenak bai, guk ez. Gu bizigea modu batera ez dela normala. Ez da normala. Gauza asko hobetu dira. 1980 hamarkarekin konparatuz beste gauza batzuk okertu dira. Ez naiz horretan sartuko. Hori bakoitzak bere interpretazio egingo du. Baina hori da normalidadea. Osa, pandemiatik atera nahi genuen esan ez guk hemen gaudenak, zergaski, baina gizarte bezala, normalidade hitzak nik, eske benetan, esaten nuen, baina jendeak badaki zer da normalidadea. Jendeak badaki honetara bueltatzea zela bateri normala, edo ez litzatekela normala izan behar. Eta hor atera genuen, igual zuetako batzuk goratuko duzue, Euskal Herria post-Covid manifestu bat atera genuen. Ehundaka eta ehundaka zientzialariok, Euskal Herriko zientzialariok sinatu genuena. Esanez, orain geneukala aukera bat, teorian, normalide honetara ez bueltatzeko, baizik eta zaintzaren ekonomia bat sortzeko, ekonomia ekologikoago bat sortzeko, gerin hau nolabait atera eta beste modu batera dosia murriztu edo, nola ditzen da, farmaziera juten dienak heroinomanoak, hartzea metadona, ez? Pues metadona hartzera, ez dakit, berrasmatu behar genuen gure Euskal Herriko ekonomia eta bizimodua ere bai, ikasi ze gertatu zitzaigun zergatik sartu genuen pandemia batetan, nola atera gintezken hobeto aurreko normalidade horretara zergatik, osea, bueltatu gabe, bai? Baina, inork ez egin kasurik egin. Inor da, inor. Eta inork esan dut, politikan, agintariak, industriak, enpresak, eta ehundaka eta ehundaka akademiko eta zientzialik sinatutako manifestu bat. Hau da, herri guztira, pertsona guzti emazi zitzaien aukera ere sinatzeko, eta milaka herritarrek sinatu zuten. Hori sentitzen zen, jende asko ere hori sentitzen zuen, orain da momentua baino begorik ez dugu izango gure bizimodua eta aldatzeko, baino zer resilientea da sistema. Ez dute kasurik egin, jendeak ez zuen hausnartu, benetan, bakoitza bere taldetxoetan, familietan igual bai, baino egiturazko hausnarketak eta ez ziren gertatu. Hor aukera bat galdu genuen. Segurazki aukera asko galdu izan ditugu historian zehar, eta zenbat aukera galduko ditugu, oraindik, ez? Eta, bueno, ekarri ditut datu pilo bat, zarautz buruz, eta hori, baina igual beste egon batetan. Nik uste ja gehiagitza egin dudala. Beste baterako. Baina, bueno, hau da, nahi nizuena pixkat, medikoaren papera bezala, ez? Ez dizuet ezer saldu nahi, bale? Ni ez natorrona esateko, hau egin behar da. Eolikoak bai, eolikoak ez, hau bai. Hori da, oso orain gaude ataka batetan, nun ezin dugu horrela jarraitu, planeta ezagutzen ari gara, gure planeta, gure Euskal Herria ere ezagutzen ari gara, modu askotan, metabolismo hau azkarregi doa, metabolismoaren hazkuntza, materia eta energiaren erabilera ari da azkartzen, azten, eta hau ez da jasangarria, badakigu, ez dela jasangarria, edonork intuitiboki, 80. hamarkadako zientzilariei kasu egin izan bagenien, esanez, planeta finitua da, hazkuntzak muga dauzka. Mugak zeintzu dira, muga horietako bada klima aldaketa. Muga batzu pasa ditu eta orain, etortzen ez zaizkigu bueltak. Eta klima aldaketa, dakazki buelta pilo bat, denoi iraungo diguna, modu batera edo bestera. Eta hurrengo belaunaldiei oraindik guri baino askoz gehiago. Bueno,